gazteok izaera propiodun kolektibo bat osatzen dugu. Hortaz, nahi, behar eta problematika espezifikoak ditugun taldea izanik, instituzioek aintzat hartu eta politika bereziak garatu behar dituzte. Hortaz, gazteon hitza eta erabakia bermatzeko guk geuk parte hartzea zuzena izan behar dugu. Beste behin, gugatik erabakiak arrez ditzaten. Guk geuk erabaki nahi dugu. Gazteok, zuzenki bizi izan dugu Euskal Herriko salbuespen egoera. Hori dela eta gutariko asko, ez dugu inoiz egoera normalizatu batean bozkatzeko aukerarik izan. Iritsi da ordea bozkatzeko aukera. Burlatako kaleak kolorez margotu ditugu. Orain udaletxea ere kolorez betetzeko garaia heldu da. Burlatako gazteriak pairatzen duen errepresioa eta jazarpen politikoarekin amaitu behar dugu. Aski da. Kaleak dira gure harreman eremua, gure elkargunea eta oztopo eta debekuek bertatik ezabatu nahi gaituzte. Kolektiboa suntzitu eta individualismora kondenatu. Gure apustua, herritarrei herria itzuliko dien aukera da. Gazteoi gure izaera askatasunez garatzeko aukera, kaleak berreskuratzeko aukera, gazteria aktibo, sortzaile, parte hartzaile, iraultzaile, eraikitzailea bermatuko duen aukera. Eta horretarako burlatako gazteriak azken urteotan pairatutako jazarpen polizial eta politikoarekin amaitu beharra dago. Horretarako, Imanol, Xabi, Oiana eta Iker ere gurekin bildu nahi ditugu. Herri mugimendu osasuntsu bat nahi dugu. Honek ahalbidetzen baitu herri aktibo eta eraikitzaile bat. Hortaz, udalatik herri mugimendua babestu, lagundu eta bultzatuko dugu. Herri mugimenduarekin ere bildu nahi dugu. Gazteok, pairatzen dugun egoera prekarioari aurre egiteko ere bildu gara. Prezio libreko etxebizitzarekiko autua egiteak biziarteko zigorra suposatzen du. Hortaz, udaletik etxebizitza publikoak bultzatzeak gazte prekarietatea gainditzeko lehen pausoa suposatzen du. Aurrera burlatako gazteria, bildu antolatu eta ekin.